segi, urrengoa. Nik izatu zen. Zerbait, ez Egun du ginean, hemen ikastolatik gubentzat beratzen zertzegon zaborretan eta lurrean zegoen zaborra jasotzen ere. Eskolan. Eskolan bai. Eta horregatik dakigu hori dana. Aztertu genulako, eskola guztiko zakarrontzia nola zegoen bere iztuta eta bat. Hori izan zen. Eta baita ere gure ohitura, nola zeiten dugu zaborrakin, eta hori dena. Segi. Azterketaren ondoren datu guztiak bateratu genituen eta ondorio batzuek atera genuen.